Berria laguna. Zer da? Berria proiektua posible egiten duten lagunen komunitatea da. Kalitatezko euskarazko informazioa euskarri desberdinetan eta modu irekian zabaltzeko aukera posible egiten dutenak dira Berria lagunak. Izan zaitez Berria laguna eta gozatu abantaila esklusibo hauez. Gustuko artikuluak webgunean gorde. Berria egunero PDF formatuan jaso. Berriaren sakelekoetarako aplikazioan menua pertsonalizatu eta gordetako artikuluak konexiorik gabe irakurri. Gonbidapen bereziak Berria ekitaldietarako. Deskontuak Berriaren zerbitzu, produktu eta ekitaldietan. Eta astero opari eta sarreren zozketak. Izena emateko aukerak. Hiru modu daude. Berria lagun norbanakoa, urtean 100 € edo hilean 10 € ekarpena eginda. Berria lagun arpideduna. Edo berria lagun iragarlea. Hirurek dituzte abantaila eta zerbitzu esklusiboak. Zehaztu ezazu kuota nola ordaindu nahi duzun. Egizu lehenbailehen. Izan berria laguna eta sortu zure berria lagun kontua. Berria laguna, sartu zure etxera. Berria, Euskal Herriko Euskarazko egunkaria.